Nor pentsetan dozu izango dala? Amaia Kaiero hartaraz naz, kasetarienaz, eta, gatikeko jentantzako igual, batezbe Amaita izango naz. Onbiluen bizinaz, akauko urtietan han egonaz, gatikekoa betikoa, da kariño berezi dekotzete herrieri horren duderik, ez da? Irudituten jat, Euskaraldi oso modu politxe dela, normalien konturetu barik iten dugu zen geuse horrek eta kanbizetako. Igual askotan aukeria deku uno nogaz euskeraz berba iteko eta ez dugu iten, da lehenengo berba hori falta da asko, eta betzetan honetan egunetan konturetuko garezela zenbet aukera deku zen ingeruen, aprobetxetan ez dugu zenak, eta neutzako aukera hon bata jenteantzako geure hizkuntzean konektetako. Nik ez da pentsetan modernoa ez da nik euskeriaz badeko aukerak eta kanbizetako eta kanbie da, amolde da. Badeko beti-betikoa dan susterrak hor dauz eta basea hor dau, ero kanbizetan da, eta badauz, ero berbak gauza barriek eta esateko da, beti topetan dozu, akauen askotan berbaketan nondik etorten diez, inglesetik edo erderak beste kolakau inventau, esango dut, eurek itxen dabe berzinio bat erderazkoa, da guk askotan beharren da esan du, hau zelan esan ide edo zelan esan leita, noberak emoten dut buelti, eta gaun zeure berbakaz itxen dozu esplikazio bat, nik askotan da, inbierruzunean itzulpen bat, esaten dut, ez dut hartuko berbaz, hau, ez da, haman semerik ulertuko duenik, da esan zeure berbakaz, eta nukentzetan badala, ez da, juergarako eta nik, eta edozetarako euskera erabiten dut, ez da pentsetan berbak falta azte zenik. Igual, jende askok, batezbe, gure ingeruen eta pentsetan izan dugu, etxeko euskera dela, edo ez dela benetako euskera dekunen. Eta gero hori kanbizetan joan da. Zezenbetetan pasedaz neuri beharrean eta igual kanpora joen, entrevista bat iten da. Euskaldun etopeuta. Ez be, neuri etxekoa da, ez da euskera eta zelan ez da ba, sano politxe da eta isu hori da. Igual horreri bilurre galdu dut, egun gatiketik mungire joan nintzenian, gatikeko izite erren baserrikoa nintzen da, aldeana. Eta neure euskira erabili eskinon, asan, behile bakarri falta zatzun ondoan. Eta neuke neuen iten gatikeko euskirarik, batu egiten nuen, eta gero jaurti pasezien, eta horrek tontogerik eta lotzak eta pasetan dozuz, jentia da, horren kontra edo pentseta ez dakit gitxi hau dala edo eta pentseta horreri bueltia mundakola. Badakit, nire partetik horremenos kompromiso listala galduko. Ez dakit, kariñotik iten dut, esan dilen esan dutena, maitasunetik orduan hori inezinen da, konturetuten garezenean zer dekogun. Eta ze politxetan euskiria eta ze berezidean. Oiza bitardien biziriko moda, eta euskaldun gogorrak arez, asik ingu. Hau izi edo belarri pres, bastait, izetekotan bizek izango nintzeke, esan digun igual praktikoena hau izi izete izango da, baina bizeti ez aukera honak egizan. Hemen aldaz izango da. Hau loiteko bestak indu bihar, ez da?